Azpazek 50 urte bete ditu eta hori ospatzeko 50 urte inklusioa bermatzen izeneko erakusketa ibiltaria antolatu du. Baiarara iritsi da dagoeneko eta maiatzaren 17 bitartean egongo da ikusgai Bergarako Agorro Zinen. 24 paneleko osatzen dute erakusketa eta horietan daude jasota modu didaktiko eta pedagogikoan Azpazeren historia, data garrantzitsuenak, elkartaren bilakaera naiz Baiarako datuak besteak beste. Atzo egin zen aurkezpen ekitaldira bertaratu ziren Bergarako Xirondo eta Ibaiondoko erabiltzaileak, gurasoak naiz profesionalak. Azpaze Gipuzkoako eta Baiarako Azpaze Guraso elkarteko ordezkariak eta Bergarako udaleko ordezkaritzak ere parte hartu zuten aurkezpenean. Eskerritzak izan zituen Gorka Artola alkateak. Sarrean eitzatzen gina moduan, nik uste dut 50 urte honetan inklusioan inguruan pausa asko mondiela, asko gelditzen baldin badie be, asko mondie, eta horretako asko eta asko Azpazeko erabiltzaile, familia eta arduradun eta langileen eskutik etorri diez, eta uste hori oso zoriontzekoa dela. Gipuzkoan, Azpazek 480 lagun hartatzen ditu, 371 profesional dabiltza lanean eta 126 voluntario ditu. Eskaintzen dituen zerbitzuetan bilakaera izan du Baiaran ere, eguneko zentruko zerbitzua eskaintzen dute Bergaran naiz Arrasaten eta Arrasateko udalaitz zentroan Azpazeko erabiltzaientzako etxe bizitzak daude. Hezkuntzari dagokionez, Azpazek Arrasaten eta Bergaran dituen egoitzetan hezkuntza berezia jasotzeko aukera daukate erabiltzaileek. Hala ere, Eskoriatzako Luiz Ezeiza eskolak badu berezitasuna. Tximeleta gelan elkarrekin baitaude Azpazeko erabiltzaileak eta ikastetxeko neskamutikoak. Aipatzeko egual eskola aldetik Tximeleta gela dago, gela onkor bat Luis Ezeiza eskola barruan. Bebai, hor harreman egoten da Azpazeko erabiltzaile eta eskalako neskamutikoen artean. Bai, azkenian nik uste helburu nagusia izan behar dela adik eta gure ikasleak alik eta aldegun enean eskola barruetan egotea eta gizarteak gu hobeto ezagutzeko eta azkenian normalidade batekin ibiltzeko. Ereindako hasiak fruituak ematen baditu ere, lan asko dago egiteko oraindik. Atzo paso jaten Bergarako polideportiboan mutikoai burlaka izian beste mutiko batzuk eta bere gelan Tximeleta gelan ibilitako ikasle batzuek esan zioten burlakari zirenei. Julen mutiko berezia da eta ez ziozue respetuari falta, ez? Eta ikusten da Tximeleta gelako bezalako hor da bizten eskamutikoak ikasten dabela, baloria ikasten dabela. Bergararen ostean, Arrasate eta Eskoriatza bisitatuko ditu erakusketa ibiltariak.